uste dut gauza askoren alde eta gauza askoren kontra egiten dudala borroka, orokorrean esango nuke travestiok egiten duguna dela genero adierazpen molde berriak erakutsi ez munduari, eta erakutsi genero adierazpena, generoa bezala ez dela bitarra, ez dela bakarrik femeninoa edo maskulinoa, edo emakumeena edo gizonena, baizik eta edo nork berdin du zure identitatea zein den, nahi duzun bezala jantzi zaitezkela. Hausnarketa bat ere egin nahi dugu, ez? Zergatik jantzten garen moduan, ez? Travestiok, orokorrean, ez? Nork sortu ditu arau hauek eta emakumena izen heinean hauek jantziko ditut edo hauek ez ditut jantziko eta alderantziz, ez? Orduan, hausnarketa hori gizarteara ekarri nahi dugu. Mundu guztia pixkatxo bat gehiago askatzeko, ulertzeko arropa eta estetika zer den, ez? Ze pixu izan dezake, baina bestalde ze efimeroa den edo ze momentuzkoa den, ez? Orduan, ez dizula definitzen, baizik eta zuk zure burua definitzen duzula zure estetikaren bitartez, ez? Orduan, uste dut, hori hausnarketa bat egin nahi dugula, ekarri nahi dugula, eta gutxienez genero rolak desagertu behar direla egitzen nahi du.